Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur martxoaren 10 da, osteguna, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Iruñeko udalak martxoak 8an 7 emakumeri omenaldi egin die, zeinen ibilbidek emakumek esparru guztietan egiten dituzten ekarpenak ikusarazten baitituzten. Landagarapenak Nafarroko abeltzaintza estensiboko plan estrategikoa aurkeztu dio sektoreari. Gobernuak adierazi du ez dagoela ados Navarra Sumaren erlijioko irakaslei buruzko lege proposamena izapidetzearekin. Baztango ordezkariak Nafarroko gobernuko Irujo eta Aierde kontseilariarekin bildu dira Gizkungo harrobiaren kontra daudela adierazteko. Mikel Zabaltza Urbaiztarraren auziari ezarritako beloa altxatzeko eskatu dio Espainiako presidentari Eusko Alderdi Jeltzaleko Aitor Esteban diputatuak. Arrotzapea eta Txantrerako ugolde arriskoa duten eremuetako 100 eraikinetako autobabeserako neurriek 400.000 eta 675.000 euro arteko inbertsioa ekarriko lukete. Bakartxo Ruiz koalizio abertzalea foru parlamentuan duen bozeramaileak atzo eskainitako prentsaurrekoan bizikidetza planari egindako ebazpen proposamena aurkeztu zuen eta xantaia egitea leporatu dio Navarra Sumari. Gobernuak eta Dindaia Fundazioak Nafarroan 2022an Euskaraz Kildika proiektua garatzeko hitzarmena zinpetu dute. Nafarroko DNA Bankuak 2016an Olabeko Obitik ateratako ezkabako fugako preso batean gorpuzkiak identifikatu ditu. Martxoaren 16an haren jaiotzaren urteurrenarekin batera Sabikasen omenez espazio publikorako sortutako azken monumentu multzoa inauguratuko da. 100 film proiektatuko dira Punto de Vista 2022an Nafarroko zinema dokumentaleko naziorako jaialdian. Musika sakratuaren jaialdiak 7 kontzertu eskainiko ditu aurten martxoaren 31tik apirilaren 12ra katedralean, Baluarten eta hiriko 2 elizetan. Iruñeko udalak martxoaren 8an 7 emakumeri omenaldia egin die, zeinen ibilbideek emakumeek esparru guztietan egiten dituzten ekarpenak ikustarazten baitituzte. Martxoaren 8an 7 emakumek aintzatespena jaso dute Kondestableren jauregiko patioan eta gizarte aldaketarako eragile gisa hainbat eremutan egindako ibilbideagatik jaso dute Iruñeko udalaren omenaldia. Ekitaldi hau 3. urtez eginda jarraian eta bertan izan dira Maite Mendioroz Iriarte Nafarroko Unibertsitateko Ospitaleko Neurologia Zerbitzuko mediku taldekoa, Isabel Sola Gurpegi zientzilaria eta Maria Iraburu Elizalde Nafarroko Unibertsitateko lehen errektorea. Haiekin ziren Ainhoa Zabala Bersteg Zabala Innovazion zuzendari orokorra, Elena Aiza Luzar suizidioari aurre egiteko besarkada elkartearen sortzailea, eta Carolina Sarasua Garzia emakumezkoen Osasunabe futbol taldekoa, joko zelaian genero bazterketa zer den jasan duen jokalaria. Nazio mailan gurpildun aulki gaineko saskibaloian eta egokitutako igeriketan etorkizun oparoa duen Beatriz Zudaire Garziaren ordez bere ama Maria del Puerto Garzia izan da bertan. Sarituek udaletxearen fatxadaren erreprodukzio bat jaso dute eta banan hitz egin diete patioan bildutakoei. Omenaldi hau emakumeen nazioarteko egunaren ospakizunaren jardunaren baitan eginda. Ibilbide personal eta profesionalak aitortzeko, baina baita eremu guztietan emakumeen ekarpenak ikusarazteko ere. Landagarapenak Nafarroako abeltzaintza estentsiboko plan estrategikoa aurkeztu dio sektoreari. Planak 40 neurri jasotzen ditu ekoizpena, salmenta, osasuna, arautegia zein larreak lantzeko. Itziar Gomez Landagarapeneko eta ingurumeneko kontseilariak nekazaritzako elkarte eta abeltzaintzako elkartei Nafarroko abeltzaintza estensiboko plan estrategikoa aurkeztu die. Kontseilariarekin batera Ignacio Gil nekazaritzako zuzendari nagusia, Intiako teknikariak eta Landagarapeneko arduradunak izan dira honako elkartetako ordezkariekin batera. NUAGN Ukan, Artzain Gazta, Idia Zabal, jatorri izendapena, Erronkari jatorri izendapena,
Nafarroko Aretxea, Nafarroko Arkumea, Baztandarra Kooperatiba, Latxa Esnea Kooperatiba, Abeltzaintzako Kooperatiba, Arana Nafarroko Arraza, Aslana Latxa, Sasiko Sasiardi, Aspinako Naspi Pirenaika, Habana Blonda, Asbena, Betizu, Askana Burgete, Jakana Jaka Navarra. Gomez kontseilariak Ukrainiako gerraren ondorioz sortutako egoera oso kezkagarria izan du hizpide baita energia eta lehengaien merkatuetan eta elikaduran izaten ari den eragina ere. Izan ere sailburua jakinarazi du ministerioak batzorde sektoriala deitu duela datorren asteazkenean gai horri heltzeko. Egoera kezkagarria da eta horretan lan egingo dugu, baina Nafarroan oso beharrezkoa den abeltzaintza estensiboren ereduaren bultzada alde batera utzi gabe. Planak abeltzaintza estensiboren bilakaeraren benetako irudia ematen du. Haren ahuleziak eta indarguneak ebaluatzen ditu eta 40 talka neurri eta egitura neurri ezartzen ditu. Neurri horiek ekoizpen merkaturatze, osasun, araudi eta larre arloi heltzen diete. Ustiategien epertain eta luzerako bideragarritasun ekonomikoa hobetzeko. Plangintza tresna sendoez hornitzen lagunduz eta sektorearen iraunkortasun ekonomikoa eta ingurumenekoa bermatuz. Gobernuak adierazi du ez dagoela ados Navarra Sumaren erlijioko irakaslei buruzko lege proposamena izapidetzearekin. Exekutiboak ohartarazi du kontratuei eta lanaldiari eusteak guztientzat irakastordurik ez izan arren, urtean 2,5 milioiko gainkostua ekarriko lukeela. Nafarroko gobernuak adierazi du ez dagoela ados Navarra Suma talde parlamentarioak erlijioko irakaslei buruz egindako lege proposamenarekin. Bertan jasotako neurriek sistemaren beharrizanak baino kontratazio handiago ekarriko luketelako eta ondorioz gastu handituko litzatekelako, bai 2022ko aurrekontu ekitaldian, bai hurrengo urtekotan. Lege proposamena izapidetzearekin ados ez dagoela adierazteko Foru Gobernuak egindako txostenean nabarmentzen da bertan jasotako neurriak aplikatuta baliabide publikoak behar bezala kudeatzeko printzipioak urratuko liratekela. Hau da, hezkuntza premiak hartatzeko beharrezkoa dena, baino gastu handiagoa debekatzen dute. Nafarroko gobernuak hezkuntza departamentuaren bitartez eta bizikidetza, berdintasun berritzaile eta aurrerakoia den legegintzarako programa akordiori jarraiki, hau da PSN-PSOEk, Geroa Baik, Podemos Alduguk eta Izquierda Ezkerra sinatuta, iragarri zuen datorren ikasturtetik aurrera haur eta lehen hezkuntzan erlijio irakaskuntza lege organiko berrian ezarritako gutxieneko ordutegian emango direla. Alegia, asteko irakastordu bat haur eta lehen hezkuntzan eta asteko 2 ordu bigarren hezkuntzan eta batxilergoan. Ildo berean 2023-2024 ikasturtetik aintzinera ordutegi murrizketa aplikatuta aipatu etapetako maila guztietan guztira, 98,9 irakasle beharko dira hezkuntza sistema publiko osoan. Horrek esan nahi du, ez litzatekela erlijioko irakastordurik izango 56,2 irakaslentzat. Eta Navarra Sumaren lege proposamena aplikatuz gero, egungo kontratu eta lanaldiari eutsiko liokete urteko 2.563.535 euroko gainkostua izanik. Baztango ordezkariak Nafarroako gobernuko Irujo Tailerdi kontseilariarekin bildu dira Arizkungo harrobiaren kontra daudela adierazteko. Pello Sarratea Almandozko alkatea, Imanol Etxeberria Arizkungo alkatea, Joseba Otondo Baztango alkatea, Florentino Goñi Baztango udal zinegotzia, Jeronimo Jauregi Almandozko herritarra eta Michel Etxenike Arizkungo herritarra Irujo eta Tailerdi kontseilariarekin bildu ziren atzo arratsaldean. Bilkuraren helburuak kantera satxa enpresak Almandozen eta Arizkunen egin nahi duen zundaketei buruz herritarrok duten kontrako jarrera ezagutaraztea eta sartu diren helegiteak kontuan hartzeko eskatzea izan da. Gainera, Arizkungo alkateak hurrengo gutuna helarazi die bi kontseilariei. Arizkungo herriaren izenean zuzentzen nahi zuengana, estatuko aldizkaria ofizialean bidez jakin genuen Aintzialde eta Bergara auzoetan zundaketak egin nahi dituela kantera satxa enpresak burdin harria dagoen edo ez jakiteko eta hala bada harrobi bat egiteko.
Hori jakin bezain fite herriko batzarra egin genuen herritarrak informatzeko genekien gutxi horren berri emateko eta aldi berean herriaren iritzia biltzeko. Horretarako bertze batzar bat deitu genuen jendeak bere iritzia bozaren bidez eman izateko. Bigarren batzar horretan Arizkunek argi utzi zuen ez dugu harrobirik nahi, ez da zundaketarik ere. 155 herritar bildu ginen eta bakar batek ere ez zuen dudarik izan harrobiaren kontra egiteko. Arizkungo batzarraren 100% ez du Aintzialde eta Bergara auzoetan harrobi bat egoki ikusten. Honez gain, herritarren erroldaren gehiengoak ere proiektuaren aurkako helegiteak sinatu ditu. Gure herria proiektu honen aurka egoteko arrazoiak hauniz dira. Inguru horretan 12 etxe bizitza eta famili daude, hainbat abeltzaintza ustiategi, mahasti ekologikoak, lanpostu ugari, Prinzipe de Vianak babestutako Bergarako jauregia, borda unitz, iturriak eta auzo hornitzen duten urbiltegiak, basoak eta bar. Herritarren iritzia irmoa ikusirik Baztango batzar nagusiari ere babesa eskatu genion, hemen ere aho batez onartu zen Arizkungo herriari babesa emanez, zundaketa eta harrobia egitearen proiektuari ezezko ematea. Arizkuntarrak beraz gure lan egiten ari gara nekazal lan eta bizitoki eremua den hori dagoen bezala uzteko eta defendatzeko. Orain, sortu den arazo honekin akitzeko eskatu nahi dugu. Idatzi honen bidez beraz Arizkungo herritar guztien izenean, herritarroi babesa emanez zundaketa zein harrobiaren proiektu hau ez babestea eskatzen dizuegu, baita gure hitza eta erabakia errespetatzea ere. Mikel Zabaltza Orbaiztarraren auziari ezarritako beloa altxatzeko eskatu dio Espainiako presidenteari EAJko Aitor Esteban diputatuak. Espainiako gobernuko presidenteak erantzun du, auzitegiek eskatuz gero Zabaltzari buruzko dokumentuak desklasifikatuko dituela. Espainiako gobernuko presidentea Pedro Sánchezek Zabaltza kasuari buruz Kongresuan egindako adierazpenek Aitor Esteban Eusko Alderdi Jeltzaleko bozeramailearen galdera bati erantzunez, aukera bat zabaltzen dute estatuko biktimen aitortzarako. Mikel Zabaltzaren kasuari dagokionez, Eusko Alderdi Erkidegoan eta Nafarroan ia aho batez onartzen den egia soziala, egia judizial bihurtzea oso urraz garrantzitsua izango litzateke. Zentzu honetan, estatuaren biktimen eskubidea bermatzeko inoiz baino beharrezkoagoa da, sekretu ofizialean legea erreformatzea arlo horretako nazioarteko parametroak ezarriz. Sánchez presidenteak adierazi du ministroen kontseilua lanean ari dela urten bertan informazio sailkatuari buruzko lege bat onartzeko eta lege horrek babes maila eta sailkapena eta dokumentuak deskalifikatzeko epeak ezarriko dituela. Arrotzapea eta Txantreako uholde arriskoa duten eremuetako 100 bat eraikinetako autobabeserako neurriek 400.000 eta 375.000 euro arteko inbertsioa ekarriko lukete. Iruñeko udalak bizilagunentzako laguntzen deialdi bat eta 1,5 milioi euro baino gehiagoko hainbat jarduera bultzatu nahi ditu aurten ibaiaren inguruan eta kolektoreetan. Iruñeko udalak lehenbiziko balorazio ekonomiko egin du Arrotzapea eta Txantrea auzoetako uholde arriskuko eremuetako eraikinetako bizilagunen 100 bat komunitatek eskatutako autobabes neurrien inguruan. Hartu beharreko jarduerak 400.000 eta 675.000 euro bitarteko tartean zenbatuko dira. Iruñeko udalak diruz lagundu nahi ditu, lantzen ari den laguntza deialdi baten bidez eta horretarako aurrekontua aldatu beharko da. Otsailean, herritarren segurtasun eta proiektu estrategikoetako udala arloetako teknikarien bidez, bilerak egin dira finken administratzaileekin eta jaben komunitatekin, haien testigantzak lehen personan ezagutzeko eta eraikin bakoitzean uholden irismena jasotzeko. Horrela, ura sartzeko puntuak, soto bakoitzean lortutako altuerak, komunitate bakoitzeko autobabeserako sistemak eta kasu zehaz bakoitzean egin beharreko hobekuntzak ezarri ahal izan dira. Lan hori aurkeztu da hirigintza batzordean. Bakartxo Ruiz koalizio abertzaleak foru parlamentoan duen bozeramaileak atzo eskainitako prentsaurrekoan bizikidetza planari egindako ebazpen proposamena aurkeztu zuen eta xantaia egitea leporatu dio Navarra Sumari.
Bizikidetza planari egindako ebazpen proposamenen aurkezpena eskaini du asteazkenean Bakartxo Ruiz EH Bilduk Nafarroko parlamentuan duen bozeramaileak. Bide batez bere alderdiak indarkeria mota oro baita etarena ere gaitzesten du Navarra Sumak, hau da UPN, Partido Popularrek eta Ciudadanosen koalizioak Nafarroko gobernuak aurkeztutako bizikidetza planak etaren gaitzespen espresoa jasotzea eskatu duelako eta gaitzespen hori egiten ez duen alderdi politiko batekin ere itunik ez egiteko konpromiso hartu duelako. Bakartxok xantaia egitea leporatu dio Navarra Sumari bizikidetza planerako proposamenean eskakizun hori sartzeagatik. Gaineratu duenez, aitortza egin duen sektore politiko bat badago biktimekin enpatia erakusten saiatu dena, baita etakoekin ere jakina EH Bildu izan da. Hori dela eta Navarra Sumaren jokoan sartuko ez direla ziurtatu du. Gobernuan martxan dauden beste plan batzuk biltzeko, arrazismoaren eta xenofobiaren aurkako plana, inklusio plana, euskara plana, berdintasun plana, parte hartze plana, eta geuk ere bat egiten dugu bizikidetzak hori guztia jaso behar duela. Eta beraz, plan honek nolabaiteko aterkia, nolabaiteko marko orokor bat ezarri behar diela politika hoiei guztiei. Gobernuak eta Dindaia Fundazioak Nafarroan 2022an Euskaraz Klika proiektua garatzeko hitzarmena zinpetu dute. 60.000 euroko aurrekontuarekin aurrei ekintzak euskaraz eskaintzea du helburu. Nafarroko gobernuak euskera bidea euskeraren Nafar Institutuaren bitartez eta Dindaia Fundazioak lankidetza hitzarmena berritu dute aurrei zuzendutako aisialdiko jarduerak euskeraz eskaintzeko. Horrela euskera bidearen jarduera ardaz estrategikoetako bati erantzuten zaio hala nola aurren aisialdiaren eremuan euskara sustatzea, euskararen plan estrategikoetan jasota dauden bezala. Aurreikusitako ekintzek 60.000 euroko zuzkidurarekin aurrez euskaldunei euskeraren esperientzi ludikoak izan dezaten aukerak eskaintzera bideratuta daude, euskara ikasteko eskolako bizipena zaratago. Izan ere, aisiaren esparruak hizkuntza ikasten laguntzen du batez ere familia hizkuntzatzat ez duten aurrei, hizkuntza horretan komunikatzeko erraztasuna eta arintasuna areagotzen laguntzen dielako eta haien erabilera ohiturak indartzen dituelako. Euskaraz Klika Dindaia Fundazioak Nafarroko ikaslentzat garatutako proiektua da. Horretan internet bidezko talde elkarrizketen eta euskarazko aurrez aurreko topaketen proposamen bat sartzen da. Foru komunitateko aurrei aukera ematen diena eremu eta herri ezberdinetako ikaslekin sarearen bidez elkar eragiteko. Nafarroako DNA bankuak 2016an Olabeko Obitik ateratako ezkabako fugako preso baten gorpuzkiak identifikatu ditu. Antsoaingo hilerriko prospekzio berri batean ere gorpu bat aurkitu dute. Nafarroko gobernuaren DNA bankuak 1938ko ihesaldian parte hartu eta Olaben hil zuten San Kristobaleko gotorlekuko preso baten gorpua identifikatu du. Maximo Sainz Plaza da, ihesaldian hildako 206 presoen artean gazteena. Halaber, gorpu bat aurkitu dute Antsoaingo hilerrian egindako prospekzio berri batean. Maximo Sainz Plaza de Sojo herrikoa zen 1920ko maiatzan jaio zen eta ikazkin gisa lan egiten zuen Gasteizen. Han atxilotu zuten 1936ko irailean, 16 urte besterik ez zituela. San Cristobal gotorlekuko penalean sartu eta 1938ko maiatzaren 22ko ihesaldiarekin bat egin zuen. 4 egun geroago, 18 urte bete eta gero, atxilotu eta hil egin zuten, beste 15 presorekin batera hoien artean Francisco Lezea Mendabiakoa irailean identifikatua. Maximo gorpua identifikatu ahal izan da Nasertik laborategi genetikoa Gasteizen bizi diren zenbait senitek emandako DNA laginekin elkartzeko lanei esker Fermin Ezkieta ikertzaileak kontaktatu zituen. Olabeko Obia gotorlekuko ihesarekin lotuta egindako jarduketarik handiena da. 2016 urtearen hasieran atera zen Lurpetik herritarrekiko harremanetako departamentuaren Obitik ateratzeko planen lehen jarduketa gisa. Garai hartan sortu berria zen bakearen, bizikidetzaren eta giza eskubideen zuzendaritza nagusiaren bitartez.
Jakina denez, 1938ko maiatzaren 22an 785 presok ihes egin zuten San Cristobal gotorlekutik, mugara iristeko asmoz. Haren jarraitzailek berehala ekin zioten haien aurkako egizaldi basatiari. 100 lagun atxilotu eta zigor-zigorrera itzuri zituzten, eta 3 bakarrik iritsi ziren Frantziara. Hala ere, hoietatik 206 Ezkaba mendiaren iparraldeko haranetan hil zituzten, ia guztiak inermes eta harrapatzailek atxilotu ondoren. Martxoaren 16-aren jaiotzaren urteurrenarekin batera, Sabikasen omenez espazio publikorako sortutako azken monumentu multzoa inauguratuko da. Lana arte referente bihurtuko da hirirako hegoaldeko sarbidean. Egun hauetan amaitzen ari da Sabikasi omenaldia eskultura multzo monumentalaren instalazioa, zeinak gitarra baten dekonstruzioa irudikatzen baitu, gitarra jotzaile iruindarraren ibilbideren oroigarri gisa. Carlos Zirizaren lana, korten altzairuz egindako 3 gorputz independentez osatua dago, hormigoizko oinarri baten gainean sostengatuta. Multzok 8 metroko altuera du eta gehienez ere 9 metro inguruko zabalera. Eskulturak hirira ongi etorri eginen du hegoaldetik martxoaren 16tik aintzinera, izan ere Sadar kalearen eta Zaragozako etorbidearen elkargunean guztiz instalatuta egonen da, ikusgarritasun handia duen espazio zabal batean. Espazio horretarako bereziki pentsatutako obra da, ikuslearen distantzia eta ikuspuntu desberdinak kontuan hartuta. Ikuslea hainbat ikuspuntutatik lekuko izatea ahalbidetzen baitu. Sorkuntza hori Agustin Castellón Campos musikariari eskainita dago, 1912ko martxoaren 16an Iruñan jaioa eta mundu osoan ezaguna den gitarra jotzailea. Ijitoa zen eta eskulturak halaber xede du hirian bizi diren ijitoak eta haiek Iruñako kultura artekotasunari egindako ekarpen aintzatestea. Diseinatzeko gitarra hartu du oinarri egileak eta forma irakurterrazak erabili ditu uniberso plastiko berriak sortzeko asmoz, lehendik zeudenetatik abiatuta. Bloke bakoitzak adierazpen eta volumen ezberdina baititu. Zirriborroak diseinatu eta piezak lantegian eraiki ondoren, volumen bakoitzari oksidazio prozesu kimiko bat egin zaio eta horrek korten altzairuaren kolore gorrixka bereizgarria eman die. Ziriza artista nafarrak ibilbide profesional luzea du eta espazio publikoan esku hartzeko esperientzia artistiko zabala. 100 film proiektatuko dira Punto de Vista 2022 Nafarroako zinema dokumentaleko nazioarteko jaialdian. Martxoaren 14tik 19ra 20 herrialde baino gehiagotako 60 jarduera eta erakusketatik gora antolatu dira. Punto de Vista Nafarroako zinema dokumentaleko nazioarteko jaialdiak 60 jarduera eta proiekzio baino gehiago antolatu ditu 7 sail handitan egituratzen den ekimen batean zehar. Sail ofiziala, atzera begirakoak, foku, lan, kontaktuak, X-Films eta hezkuntza programa. Guztira Japonia, Frantzia, Estatu Batuak, Espainia, Afganistan, Italia, Argentina, Bosnia, Txina, Irlanda, Filipinak eta Kamerungo 20 nazionalitate baino gehiagoko 100 film inguru proiektatuko dira. Musika sakratuaren jaialdiak 7 kontzertu eskainiko ditu aurten, martxoaren 31tik apirilaren 12ra katedralean, baluarten eta hiriko 2 elizatan. Nafarroako Abesbatzen Federazioak eta Iruñeko Sinfonietak baluarten emango dituen 2 kontzertuetarako sarrerak ostegun honetan jarriko dituzte salgai. Iruñako udalak musika sakraren jaialdia antolatu du aurten Garizuma garaietako. Aste Saintua baino lehen, martxoaren 31tik apirilaren 12ra egingo da. Iruñako katedralean, hiriko elizetan eta baluarten programatutako 7 kontzerturekin. Hainbat talde arituko dira katedraleko musika kapera, Nafarroko Ganbera Abesbatzako Michel Navarruz kapera, Barainain Abesbatza, Iruñako Ganbera Abesbatza, Nordic Boys, Nafarroko Abesbatzen Federazio eta Iruñako Sinfonieta. Emanaldi guztiak arratsaldeko 8 izango dira. Iruñako katedralean eta Karmeldarren eta San Antonioren elizetan egingo diren kontzertuek sarrera librea dute, edukiera bete arte.
Baluarteko bi kontzertuek apirilaren 10an igandean Nafarroko Abesbatzen Federazioarekin eta apirilaren 12an asteartean Iruñeko sinfonietarekin ordainpeko sarrera izango dute, 10 eta 13 euroren truke urren ez urren. Sarrera horiek jarriko dira salgai leihatilan edo webikoitza.baluarte.com webgunean. Gune guztiek izango dituzte une horretan koronavirusaren aurka beharrezkoak diren prebentzio eta segurtasun neurriak. Hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte.